Egunon, lehiaketatik kanpoko sail ofizialeko Atrako filma ikusi berri dugu, oraintxe egingo dugu prentsaurrekoa. Buenos días, vamos a hacer la rueda de prensa. Sail ofizialeko Atrako filmari dagokion prentsaurrekoari ekingo diogu, hortarako daukagu Eduardo Cortés, zuzendaria, eta Guillermo Franchella, Amaia Salamanca, Oscar Faena da aktore-aktoresak, eta produzitzaileak Pedro Costa, eta Luis Escalella, eta Pedro Herrero. Eta zuen galderei erantzuteko irrikan daude. Beraz, lehenbizikoa mesedez. Kaixo egunon. Gizontako film bat ikusten dudanean epokakoak eta beti galdetzen de gauza bera, nola landu duzuen girotzea eta baita musika ere nahiko nabarmena geratzen dena. Eta bestalde esan nahi dut, harritu egin nauela filma eta oso entretenitu eritu zaigarra. Egunon. Film hau egitate historiko batetik abiatzen da. Pedro Costa produzitzaileak bere garaian aipatu zidan. Zenbait geruza daude batzuk ofizialak, beste batzuk ofiziosoak, eta gero informazio asko garaiko polizia batekiko elkarrizketatik atea zuena. Eta niri aipatu zidanean historioa hau, 50ko hamarkadan gertatzen zena Madrilen, nik ikusten nuen irudia zen, halako giro grisa, guk frankismoaz pentsatzen dugun bakoitzean arrazoi nabarmenengatik. Azkenean horrela ibiltzen gara, baina gero ikertzen hasi nintzen eta kontuatu nintzen 50ko amaieran batez ere geruzak burgesetan eragin amerikarragoa eta modernoagoa jada sartzen ari zela modu nahiko nabarmenean. Grace Kellyren ezkontza, gero pasarelak, Valentziaga eta zenbaitenak Madrilen, eta orduan saiatu nintzen jotzera giro glamurosoago bat horretara jotzen. Koloristagoa eta ezen iluna eta aukera horrek rigore historikoa bat zeukan iruditzen zitzaidan, eta nik nahi nuen filma lur horretara eraman. Zuzendaritza artistikoa ere eta argazkia ere eta Federico Fusiren musika personaiak eraikitzea hori guztia dana bideratu nuen garai zinematografikoago horretara, Ipar Amerikako zinema garai hartan eragina izaten ari zen jendearen ohituretan, jantzietan, eta horretara eraman nahi izan dugu filma. Galdera gehiago mesedez? Izan zenuten informazio historikoaz gain, nola landuzten nuen Figuerasekin batera historia? Marcelo Figuerasekin, bera da gidoilari argentinarra, nola edo ala gidoilarien taldea osatzen duena, nerezat garantia bat izan zen, sendo zanpatzeko lurrura niretzat nik ezagutzen nuen, baino ez orain ezagutzen dudan bezain ongi, alegia peronismoaren fenomenoa batez ere erbestean, eta prekariotasuna, diru falta, sentimendu haiek, begirada desberdin horiek peronismoaren inguruan, Jo Franchellaren egiten duena, leialtasun handikoa, edo intriganteagoa den Buskalia izeneko personaiak eta alderdi horiek guztiek horietara iristen joan nintzen elkarrizketen bitartez, baita irakurketen bidez ere noski, bat peronismoaz eta
Peronen erbestearen garaiaz eta Marcelo Figueras jakina pieza oso garrantzitsua izan zen prozesu horren barruan. Galdera gehiago? Hau Amaiarentzat da. Nolakoa izan da erizain horren larruazalean sartzea, Eta nola prestatu duzu personaia duela ia mende erdinko norbaiten haragian sartzeko? Ni erakarri ninduen Pedersaren paperean, besteak beste, zen 50ko hamarkadako giro hori, nik ez nuen ez egin, hor girotuta, orduan, Gran Hotel serien epoka indu, baina 1909 zen, beraz, Teresaren abezalako personaia bat lantzen hastea, Eduardekin geratzea, informatzea, nolakoa zen gizartea garai hartan. Horretarako, egia esan interneten bidez, tekleatzeaz oso bizkor daukagu behar dugun informazio hori. Baina batez ere Eduardekin ark lagundu egin zidan personaia eratzen. Eta zer gutxi gehiago, YouTube ere nabarmendu nahi zuen, postasuna eta kolorea eman nahi zutela. Orduan ikusi duzue, dantza eta badagoela, eta esan zidan dantzatu egin behar nuela, eta nik ez nekien, garai hartan nola dantzatzen zen. Beraz, hor ere YouTubeen bilatu nuen, ikasteko, zen nolako mugimenduak egin behar nituen. Atlemasoni naiz. Galdetu nahi nizun, 60. zinemaldi honetan, zenbait film ikusi dugu benetato gertakarietan oinarritutako film asko, interes berri bat aldago zuzendarien aldetik berriro hartzeko teknologia berriai esker, berriro hartuz gai historikoak edo bizitza erreal baten partea izan daitezkenak. Nire kasuan, uste dut bizitzan ez dudala besterik egin gertakari errealetan oinarritzea. Niri gertakari errealak gustatzen zaizkit, batez ere alako estridentzia, alako groteskotasuna dutenean, kasu honetan bezala, oso deigarriak egiten zizkidan, eta beti saiatzen naiz ulertzen ze gisako pertsonaiek eraman ahal izan zuten horrelako gauzak. Eta ariketa hori bilatzen saiatzea ezagutu ditudan pertsonengan edo haien iritsi zaidan informazioaren bidez, pertsonaia horiek eraikitzea eta besteen gidoilarien esperientziaz lagunduta egiten dute, halako gertakari solte bat izan beharrean, halako gorputz bat hartzea, eta hori nerezat lan oso interesgarria da. Gainera behartu egiten nau, esploratzea lurralde niretzat ez ezagunetan. Beraz, esperientzia oso estimulagarria da. Behar bada hasten zarenean, pensatzen duzunean, historia original batean, eguneko egunean, joera duzu zugandik oso hurbil hastea. Baina gertakari errealak direnean, ibilbide bat egin behar duzu aietaraino iristeko, eta nire kasuan hori da filmaren sormen prozesuaren parte garrantzitsuenetako, interesgarrienetako bat. Egunon, Pedro Kostari galdetu nahi nion, datu base handia denez, zein izan ziren gertakari errealak, Eduardek aipatu dituenak, aipatu zen izkionak, ze hasieran esaten du, prentsako informazioetan daudela oinarrituta, baina berregokitu egin direla fikziora egokitzeko, eta hori galdetu nahi zuten hondik atea duzun hori. Eta beste galdera edozen ekoizlerentzat,
Argentinan eseinatzen diren eszenatu denean arrakasta handia izan du nunbait, eta argituko duzu ez proiektu bat altxatzeko orduan koprodukzioak ze paper jokatzen duen, eta kasu honetan nola funtzionatu duen proiektuan, eta ea bide hori ustiatu beharra dagoen. Nik esplikatuko dut filmaren jatorria. Prentsa osoan argitaratuta dagoena da 56an maiatzean halako atrako bat izan zela, lapurreta bat, Aldao bitxidentan, txikoteren aurrean dagoen hortan, eta lapurreta izan zen arraro xamarra. Bi pertsona militarrez edo jantzita eta auto batean ejerzito de tierra jartzen zula eta halako arma batzuekin tiro egiten ez zutenak, zuten tirorik bota. Juntziren bitxidentara, ibiatu ziren korrika, eta norbaitek ez da zehazten, pistola batekin bat zauritu zuen. Orduan, haiek atxilotu egin zituzten zeren eta zaurituaren bidez erizain bat ezagutu zuten, eta ikusi zutenean haietako bat zaurituta zegoela, harengana jo zuten, eta beak esan zuen, erizainak esan zuen, medikoarekin izan behar zula, medikoa poliziarekin izan, poliziak atxilotu, eta aste betean gerra kontseilu bat egin zieten hirurei, esku armatuko lapurreta zelako, eta bilak kondenatu zituzten erizaina absolbitu, 33 urtera, Porto Santa Maria eraman zituzten, eta han erregimen bitxi xamarra zeukaten, beste presoetatik aparte bizi ziren, handik hilabete batzutara ihes egin zuten, halako igande arratsalde batean, eta handik gutxira Guardia Zibilak topatu eta hil egin zituen. Orduan, hau nahiko arraroa da. Ze etzen inoiz gelditu argia, nungoak ziren, haiek zidioten uruguaiarrak zirela, eta baina argentinarrak ziren. Ez zeukaten aurrekaririk, ez zen haien bizitzaz ezer jakin, bitxia da, horrelako bi tipo profesionalak ez zirenak, Porto Santa Mariatik ihes egitea, eta arraroa, haien zai egotea eta hiltzea. Orduan, nik kasuan lanean ari ginean, eta poliziekin bazkariak izaten genituen, eta haietako bat Bikeira izenekoa aipatu zigun, ez zenla den argitaratu atzean Eba Peronen bitxien kontua zegoela, enpeinatu zirela, baitu zituzela, Carmen de Polo de Franco ibiltzen zela bitxiden datan, bisitan, eta alako pool bat egin zuten, alako talde bat egin zen, eta hori Oviedon, Barcelona, Madrilen, bitxi denda jabeek egin zuten alako kutxa bat, eta esan zuten denon artean ordentuko zutela. Oviedora juten zenean, denda asko kitxe egiten zuten, denda batera juten zen, eta dendakoak esaten zuen, gustatzen zaizu, beste horrek dauta asko zobea, orduan dendaz denda ibiltzen zian. Orduan, erabaki zuten hori den artean ordentzea, eramaten zuna. Horren azean zegoen lapurreta bat, bitxiak salbatzeko, eta Carmen Randok egin ez ezan. Hori Aldao bitxidendakoek eukatu egiten dute, bitxigilea implikatuta zegoen ez dakit, inork ez dakit, baina agertu ziren bi tipoak, haietako batek bazeukan zer ikusia Peronekin, eta misio batean egiteko bat zeukaten bitxiak berreskuratzea. Orduan, historia hau ez dakit ni bakarrik. Badaude beste bi gidoi historia honen inguruan. Eta Eduardo Torres Dulce, egungo fiskala, Garzirekin parte hartzen duna haren tertuliatan, aitua dauka. Beak ezautzen duz, idatzi eginda historia horren inguruan. Orduan guek egin genuena izan zen. Eduardo Cortesekin beste film batzuk egin izan dugu, La vida de nadie esate baterako, orduan oinarri erreal hori hartu eta garatu egin genuen, pertsonaiak asmatu daude, beren bizitza, beren dramatismoa, beren morea dute, eta horren gainean film bat egin dugu. Aldao bitxigilearekin
bitxidendarekin arazoak saihesteko, ez dugu aipatzen, orduan Ferran deitzen diogu, eta horrela. Ez dugu identifikaziorik egotea duela 55 urteko kontua izan arren. Baina historia, hain da harrigarria, baina orduan nahi genuen gizakoitasunez betetzea, humanitatez betetzea, kontua ez da kontatzea zer gertatu zen, baizik eta ziren personak nolakoak ziren, nola sentitzen zuten, zer gertatzen zen haien artean. Nik espero dut gobernutik zuzentzea eraman nahi duten politika, hori bai izango litzatekeela benetako lapurreta, Espainiar zinema industria suntsitzea, nik uste dut edozein industriaren atzean ezin zara jarri gaur egun argi ez izaten zinema kultura dela lehenbizi eta gero industria. Zinemaren industriaren atzean familia asko daude, jende asko bizi da hortatik. Zinema ez dira bakarrik zuzendariak eta aktoreak, hor egitura oso bat dago batzean, politika horrekin jarraitzen badute, enpresa lagungarri guztiak suntsituko dituzte, kultura eta industriaren arteko lotura ere, eta egin dezaketen kaltea, nik espero dut norbaitek atzera egitea, honetan egiten ari diren politikekin. Asko hitz egin beharko nuke gai horren inguruan, beste gauza bat esan nahi dizuet, koprodukzioak guretzat hil edo bizikoak izan dira, Amerikarekiko harremanak, urteak etorri. Film asko egin ditugu, sinesten dugu posiblea dela film garrantzitsuak egitea, film honek produkzio balio bat dauka, koprodukzioagatik izan ez balitz, ezin genukeena egingo. Argentinako ekoizleei esker, filmak halako maila hartu du. Nik espero dut, onrendik jarraitu alizatea koprodukzioan Amerika Latinoarekin, koproduzitzea Europarekin ere ongi dago, eta gure bidea izan da, gure langida izan da, etengabeko produzitzen aritzea, 128 film produzitu ditut, eta haietatik 80 koprodukzio dira, Amerika Latinarekin eta Europarekin, beraz, uste du badagoela. Baina hortarako oinarri sendo bat egon behar du Espainiar industrial. Osterantzean egingo da, 1.000 euroko filmak eta Almodovarrek eta beste bik egin izango dituzte maila industrialeko filmak. Aukera aprotxatu nahi dut, esateko aurrean duzuela, Guillermo Francella, niretzat mundua dagoen autore honetako bat, gaitasuna dauka, inork ikusten bat daukan timinga, Pasordi edo Vittorio Gassmanen mailakoa edo maila ematen du. Filmaren egituraz galdetu nizun, barrigarria iruditu zailen biziko ordua izatea komedia, eta hortik aurrera halako bira bat egiten du, eta halako thriller bat bihurtzen da, eta melodrama. Jakin nahi nuen nola ikusi duzu, nola egin duzun filma horrela egituratzeko, komedia ia desagertzen da, bigarren partean. Egia esan, Pedrok historiaz egin zidanean, horrela hartu nuen. Eta gustatu zitzaidan besteak beste, giro dramatiko asko horiek. Kronologikoki azalduta, etengabe aurrera jotzen zuen historiak, Frank bitxiak entertratzea, gero Frankoren emaztearena, gero lapurreta faltsu bat, eta gero ikerketa poliziala, eta azkenik, baiketa, eta bar. Nik ia 4 film ikusten ditun, bat hasierako abentura gisakoa, Panama, eta Maletatxoa, gora eta bera. Gero ikusten nuen, lapurreta prestatzea eta egitea, lardazke biri bat zela, Gerardok esaten zuen, ia Sordirena eta Gassman eta Mastroianni eta film italiar
horiek zekarzkidan gogora, gero sartzen gara halako film noir gisako batean, oso poliziakoa, film asko ikusi genituen, Kinorena, Robira Beleta, garaiko filmak, film oso onak, eta hori guztia ere sartu zen, eta gero azkeneko partea, argi dago, koktel horrekin guztiarekin, zailak, egokizen zailak dira piezak, eta nik zorabia sentitzen nuen, ez ni bakarrik denok, eta nola lortuko dugu honek denak bat egitea, orduan erronka bat izan zen. Ez dakizen aurritan lortu den egokitzea alik eta modulik onenean edo ez. Baina nire zatere akulu bat ere bazen, ze horren bitartez lortzen bagen nuen egiatiak ziren personaia batzuk, eta hortarako aktore hauen antzezpenek egiatasuna eman diote personei. Gero fase batetik bestera pasako ziren personaiak eta emozioak sentitzen, eta azken batean eskertu egiten da filmak parre eragitea eta beste batzutan tensio eragitea edo negar eragitea batzutan. Eta emozio bat horrek egiten du ikuslezan aldetik bizirik sentitzea, eta nik hori ikuslezen aldetik ere estimatzen dut. Aukera bat zen hori gertatzeko beraz, ez? Orduan erabaki genuen hasieratik tonu aldaketa hoien alde apustu egitea eta uztea filmak jariatu zedenin organikoki. Frantxelarentzako galdera da, jakin nahi nuen nola eraikitzen den zure personaia, nola lortzen duzun begiratu hori, aspertua eta dana ezagutzen duen personaia horren nola lortu zenuen. Oso interesgarria izan zen aurreko prozesua, Eduardekiko elkarrizketak, oso ongizekien zer nahi zuen eta nola nahi zuen, ensaioen etapa oso garrantzitsua izan zen, lan handia egin genuen, baita Buenos Airesetik ere hitz egiten genuen. Eta hori internetek asko laguntzen dizula, eta oso erabilgarria izan zen. Berak nahi zuen, alako genero nasketa baten moduan enfokatu nahi zuen filma, eta aldi berean nahi zuen filmak Meneloren begietatik pasatzea uste zuen, ez bakarrik nire lanbidetik, segurtasun buru modura, pixka bat aurreratuta zegoen, intuitzen zuen zerbait, beti 30 segundu lehenago, beste dozeinek baina lehenago, orduan hori alboan jartzen dioten mutikoa berriz, orduan jasan ez zina zaio. Mutila zan ez gai, ez edo zertarako, beti faltzatzen zitzaion zerbait, eta Eduardekin lan egin genuen bertatik bertara, eta gustatzen zitzaionean esaten zian hortik jarraitu behar da, pausatzea, isilunea, begirada, oso modu delikatuan lantzen zen filmaren une bakoitza alaxe ere egin nuen personaia. Galdera gehiagorik? Egunon, saiatuko naiz hirugarrenez galdera bat egitea, beste persona batzui ere egin diet, ea gai naizen. Ibon Kasa naiz, rock zalea eta retinosis pigmentaria daukat, borrokatzen ari naiz hil arte, hau da historia funtsean. Etorri naiz zinemaldiaren beste ikuspegi bat emateko. Gaur ez daukat managerra, eta jende asko laguntzen ari daukat, hau proiektu sozial bat da, emaidazu zure ikusmena, film bat egin nahi du, zuzendu mundu guztiaren parte hartzearekin, galderak egiten nahi naiz egunotan, eta
bi egingo dizkizuet. Bata da, zer iradokitzen dizuen filmak, izenen burua, Apaga Luzi Beras, eta bestea, zuzendarientzat nola egingo zenuken casting bat, palpatuz edo, aztatuz edo. Apaga la Luzi Beras, esan zidan, Godabik esan zidan, etorri Turkiara eta egingo dugu, eta Baionak ere berdin esan zidan. Hau ez da katxondeoa, eritasun honek azkenean itxu guzten zaitu, ez naiz bakarra, eta hau ezagutzera eman behar da, eta horretarako film bat egin behar da, eta lagundu nahi badiazue. Saiatuko naiz erantzuten, ongi iruditzen zait izenburua. Eta castingari dagokionez, nik ez dakite aztatuz egingo nukeen. Erabakigarria diren gauzatako bat da ahotsa, begirada ere bai, noski, baina uste dut begirada eta ahotsa direla aktore batek ezin galdezakeen ditzakeen gauzak. Oso putakumeak eta oso santuak izan direnean izan ezik. Baina ahotsa zaila da aldatzea, kasu bikainak daude ahots aldaketenak, eta begirada desagertzen denez, atea izalita, nik uste zure egoeran egonda askoz gehiago jarraituko niela ahotsari eskuei baino. Hemen bukatuko dugu, eskerrik asko.